Lehenengo eta behin, nire ustez, pazientziaz bizi. Eta gauzak pazientzia sartu. Jendea presaka bizi da, eta guk mezu oso garbia daukagu. Jesus, evangelioa, bere maitasuna, bere erreinua, oso gauza politak, berez, baina pazientziaz bizi egin behar izaten direnak. Banan-banan, tokian-tokian, eta benetako jendearekin, asmakerietan ibili gabe. Hemengo pobreak, hemengo jendea, hemengo minak, horko itxusikeriak denetatik dagoela, eta horiek hartu, onartu, eta eurekin jarraitu, baina beti Jesusen eskutik.